pena, bukatu itxegalako, baina, bueno, azkenen jende ikera etorria herria, eta, bueno, gusto, importantea zen ondo pasatzea, aleina egin ditugu, eta, bueno, ni uste ondo ateala. Zer suposatzen du zure herrian ospatzea? Bueno, ni nahi enpresa eskaini ziten beste hilabete bat eta gero Tolosan jokatzea, baina ni nahiago nuen nire familie, nire lagunen, nire ingurukoen tartean ospatu, alaxi izan da, jende multzo ikera egitorria eta bueno, dena eskerren. Zer oitzepenekin gelditzen zara? Ba, bueno, gaurko atzaita aztuko ez, oso politia izan da, naiz eta azken partiu izan gozagarri izan da, Jokinen kontra, herritar pelotari handi bat, eta, bueno, behar hemen aurrera zortea duen eta nik ekarri zituten txapela ekartzen ditu. Ilusioz bukatuko zenuen irabazi ondoren zure herrian? Ba, bueno, gaur etzen importanteena irabazio galtzea ez, azken partiu txugun batean, ondo pasa, eta bueno, irabaztea tokatu da, pozik, eta, bueno, azkenen festa hau pixka seitzen duen eta dena guztua bukatzen du. Orain Armaiatik ikusiko dituzu partidak, horituko altzara? Ba, bueno, bizitza osoan hau egin dut eta, bueno, esan dutena, ez, bai Jokin, bai beste jende asko ikustea jongo naiz, Artola hor dauke, lagun handie, beste pelotari asko ere bai, eta, bueno, Tolosan eta partidu dinean hori biliko naiz, eta, bueno, gazteak animatzen saietu naiz.